Bizkaitarra da, Kortezubikoa izatez, baina orain Arratzun bizi da, Arratzuko Loiolene baserrian. Inguru ederrean bizi da, hortuz inguratuta eta barazkiak eta kibiak ere landatzen ditu. Denak modu ekologikoan eta bizi ere halaxe bizi da, natural. Pedro Mari Bastegi eta Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo algara? Ederto. Bueno, badakit ona etortzerakoan galduta ibili zarela. Bueno, claro, baserritarra Bilbon ez da errez ibiltzie. Nora joan zara? Balmasera. Bueno, aizu, esan dut natural bizi zarela, ez dakit gure ikuslei hori irudituko bote zaien, zezuk jakiak gordinik jaten dituzu. Bai. Gordinik, sagarra bai jaten dugu gordinik, udarea, fruta jaten dugu gordinik, baina zu beste gauza asko ere bai. Ni janari gehiena jaten dute bizirik. Osea, zen da janari bizia, ez janari hila. Eta gu gustantzien sukaldien enbide oso denbora gutxi. Ze sukaldi epaz dago gure bizi erdizean. Orduen, gordine jan, hil barik, ze Hollandeko izpogun eitzen berotuten janarize, dekoz, euneko enzimak, euneko oxigeneta dau, alkalinue da, eta bera nutrienti dekoz, euneko. Berrogeta 2 gradutik gora, berotzen badugun, horretan agiltzen da eskuz. Orduen, hori ez da, esaten dena, nutriente bat, hori de janari bet. Beraz, zuk haragirik ez duzu jaten, esate baterako? Ez du jaten haragirik, ez du jaten. Errespeto bate gaitxik, ez nik ez dugu religio ba, nik ez dugu dinok ez duzte agintzen zer jan, zer egin. Bakarrik, errespeto batek itxarren animalieri, hori egin dut. Da gero, gordine aldotenik gehien jaten dut. Eta nik rekomendetena da pertsonari euneko 50 gora alba duen jandizela gordine. Oso geixo gutxikiko duen. Bai, Bai, eske, claro, ondo nutri dute zauz. Eske bestera, egiten duzu, zema kakapillo sartzen dugu barrure. Jateko modu horrek eta zure bizi estiloak laguntzen aldizute estresik gabe bizi izaten? Dude barik. Jateko ohitura horiek ere laguntzen dute horretan? Bai. Janarizek, eguzkizek eta itxosuek. Horre die euserik edarrena dugu usenak. Kalamua konsumitu ez dakit, batzuek bezala konsumitzen ote duzun, baina zuk baserrian baduzu. Bai, somorroak usatuteko, egiten dut, eta oso ona ekologikoen. Bai, usatzen dut ez, eta oso ona da. Baina kalamua dinue droga bat dala, eta alkohola ez da droga bat, geixen hiltzen dauena. Ez die pirulagonek multinazionalak egiten dauzenak, ez die drogak zenbat lagun hiltzen dien horregaz. Bueno, kalamuari heldu behar digu, Pedro Mari. Izan ere, kalamua legeztatzeko urratsak aurrera doaz, emeki, eta aste honetan kalamu elkarteen jarduera arautzeko eskatu dio legebiltzarrak Jaurlaritzari, Eusko Jaurlaritzari. Eta Nafarroako parlamentuak ere kontutan hartu ditu legegintzarako herri ekimenak bildu dituen 10.000 sinadurak. Odei Esnaola. Zer da kanabis elkarte bat? Kanabis erabiltzaileok osatutako elkarte bat. Pertsona helduz osatutako irabazi asmorik gabeko elkarte normal bat. Baina ez dakit zeren defentsan izan beharrian, kanabisaren normalizazioaren alde lan egiten dugu eta merkatu beltzari bizkarra ematen saiatzen gara gure autoprodukzioa eginez. Jarduera hori legala da? Printzipioz, ez daukagu erregulazio zehatzik, hori da hemen daukagun arazoa ez, baina epaitegiek esaten dute deliturik ez dugula egiten. Beraz, deliturik egiten ez badugu, baina erregulaziorik ez badaukagu esan daiteke alegaltasunean gaudela. Ez gara ilegalak, baina bai alegalak arlo batzuetan. Jendeak ote daki zer den kanabis elkarte bat eta nola funtzionatzen ote duen, eta bide batez, ze iritzi izango ote dute legalizazio prozesu honen aurrean? Proposatzen dut dela elkarte bat, non jendeak erre dezakeen marihuana lasai eta... Ez. Nola funtzionatzen den, edo? Ez, keba. Nire ustez, jendeak jada konsumitzen du kanabisa, orduan legalizatu ezkero, kanabisa izango da kalidade hobekoa eta... Autorregulazio horrek ze muga ditu? Autorregulazioan jartzen diren o finkatzen diren irizpia dira. Lehenengo, talde mugatua izan behar dela, pertsona helduak izan behar direla eta lehendik konsumitzaileak, kontsumoa leku pribatuan izan behar da, ez da etekin ekonomikorik egon behar, irabazi asmorik gabeko elkarte bat izan behar da,
eta banatutako kantitateak momentuko edo egun gutxiko kontsumorako izan behar da. Uste du momentu honetan kontsumitu nahi duenak nolabait nahi duen moduan lortzen du. Erregulazioa ondo etorriko da, ziur. Uste legalizatzea ondo dagoela, marihuanaren kasuan eta oro har drogekin. Eusko Legebiltzarrak ez ezik, Nafarroako gobernuak ere urratsak eman ditu kanabis elkarteen autorregulaziorako. Alderdi politiko guztiek aho batez esan dute gai honekin amaierara arte iritsiko direla. Tira, amaieraraino iritsiko direla diote, zuri zer iruditzen zaizu Kalamu elkarteak arautzea? Ez que horrek egon bikelok ez pilo bat. Ze guke falta dugune da informazioa. Da horrek informazio oso handieko. Da orduen horreri itxibidako informetan gentiri, porque laguntzaile handi batzutie geixuek, bai kantzarra, kimio, radio, hartzen dauenari, eta lagundute gauren mina kentzeko. Zuek zomorroak akatzeko bakarrik ez, bizilagunei eta doan ematen diezue Kalamua, minak arintzeko, ez da? Bai. Nik azkenengo untxe emakume bateri, egon da radio hartuten, uterun eukideu tumor bat, eta oso mina handiekaz, analgezikuk ezer beztozu egiten, da Kalamugaz, monotzon, eta oso posik, lasai, ze horrek lasaitu egiten dugu, ez da alkola, ez alkola gurduri egiten dugu, droga oso txarra. Alkolari oso propaganda txarra egiten ari zara, baina zuk anaia txakolin gilea duzu, iloba ardogilea, zer esan behar dute? Baina, bera mediden dana da ondo. Osa, alkolak, basobetek ez dugu ezer. Moskortute mazarien, Kalamue bardin. Kalamue hartzen badozun, pilo bat, beran dosisek horregaitxeko honek, elkartiek informazio emoten daue. Eta geuse guztia bideo beran mediden, eta alkola bardin geuse guzti motu. Pedro Mari, eskerrik asko gurera etortzeagatik eta etxerakoan galdu gabe ibili. Bale, bueno, pezo da llego, no zela. Ondo izan. Bueno, gurru arte.